honetan 13 ikastetxe dazkagu eskualdean, eta estrategia horren baitan helburua da parte hartzen ari diren ikastetxe horietan edo hauetan energia kontsumoarekiko sensibilizazioa eta nolabait esateko ezagutza garatzea, eta ere bada erraminta bat ikastetxe hauei eskaintzen zaiena beraien energia kontsumoa ez nuke esango murriztea denik helburua, baizik eta kontsumitzen den hori arduraz kontsumitzea. Proiektuak oso emaitza onak politak eman ditu, bai? Egia da aurtengo eguraldia, iazko negua ikusita eguraldia ezala intxarra izan eta gasaren aldetik adibidez lortu ditugun aurrezpenak ezin ditugu kokatu bakarrik proiektu honen garapenean, bale? Baina adibidez elektrizidade arloan eta ur arloan batez ere oso emaitza onak lortu ditugu toki guztietan, eta guk uste dugu proiektua garatzearen helburua lortu dugula. Hemen Arrasateko herri eskola, udala da kudeaketa hori egiteuna, orduan edozein aurrezpen ikasliek egite bena, bai ikasle behientzat, bai ingurumena, eta udala ere onurak ematezko. Orduan, azken finean udalan parte hartzea ezinbesteko da, olako proiektuk eta ekimenak aurrera emateko. Balorazioa oso positiboa, azkenen egin den esfortzuek emaitz oso garrantzitsuk eman ditu, espero etzienak hasiera baten, eta anima ditugu aurtengo urtean jarraitzeko horrela lanien. Bigarren urte honetan, aurreztu dugun, lortu dugun aurrezpenarekin, aurrezpen ekonomiko horrekin, inbertsio batzuk martxan jarriko ditugu, gu batez ere proposatzen dugu monitorizazio sistema bat martxan jartzea, ikastetxe, eskola, ikastola guztietan, ze sistema honen bitartez kontsumo guztien kontrol osoa edukitzea lortuko dugu, eta edozein momentutan zehor zer arraro edo desberdina gertatzen denen, hartzea oso azkar eta neurriak hartzea oso azkar energia ez hautzeko edo ura ez hautzeko.